Eta hor duz ekarten zan, bedarra laste egin gordeten zan? Bai, bai, laste egin. Dekona kostean metak etxen zituzen. Metak bere itxen ziren, orduan. Eta metak zelar itxen ziren? Metak etxen ziren, ba, imini zer bat, errama bat edo argola zati bet sartute, eta haren kontra da. Nunketan, biribilian, eta sakatute, eta gero punten imitzen zako zan, kordelbi, hola, ladrilu ekaz edo harriz ekaz, bat eripestela, kurtsi itxe, zertxeak, plegeretxe de, zera, plegeta egon deitzen bedarra gure botateko eta. Bai. Te baten hasten zitzen nien eskile batek tike baten zen duen eta emoten zakean gana gari. Lazte dik ez teko lan metak, oso metak asko. Asko itzen ziren orduan. Asko, asko. Eta behan egurre edo imitzeaken edo lurren ganen? Esan egoten erramak edo imitzen ziren, altzerramak edo loak. Gurkoan ez edo non ukusten zu paliak, egurre, mueble esan. Gero duen ez zebez.